Arratsaldeon, mila esker eta ongi etorriak izan Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko Hezkuntza Berrikuntza Zentroak antolatutako azken webinar honetara. Gaurkoan, plazerra handia da guretzat gure lankide den Eneko Anton izatea gure artean. Beraz, ezer baino lehenago eskerrik asko Eneko gure gonbidapena onartzea gaitzik. Zuei, bai. Askok ezautuko duzue Eneko, baina pare bat hitz kokatzeko. Eneko Anton, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko irakasle eta ikertzailea da, eta eleaniztasunean, neurozientzietan eta psikologian besteak beste aditua eta aritua da. Arlo horietan, gainera, nazioartean ezaguna da oso gure Eneko, eta guretzako beraz, plazerra handi bada gaur gurekin egotea. Gaurkoan, izenburuak esaten dago moduan, neurozientziaren ekarpena hezkuntzari, eleaniztasunaren kasu xelebrearen inguruan hitz egingo digu Enekok, eta espero dugu zuen gustokoa izatea gaurko prestatu dugun lantxo hau. Baina, hasi baino lehenago kontutxo praktiko batzuk. Gogoratu mesedez, zuen eskumako aldean txatgela duzuela, eta hitzaldian zihar edo hitzaldi ostean, edozein zalantza edo galdera baldin baukazuen mesedez, bertan idatzi zuen hausnarketatxoak ero galderak. Eta Enekoren hitzaldia amaitzerakoan, nik helaraziko dizkiot zeuen galderak. Orduan, animatu eta lasai parte hartu txatean. Gainera, konexio problemarik baldin baukazue, txataren gainean dauzkazue olako botoitxo gorri bat, rekonektar esaten dutzuena, erozein momentutan konexio arazorik baldin baukazue, klikatu bertan eta zuzenean gaurkotuko da zarea. Jakin bebai, gaurko saioa beste guztiak bezala grabatu egingo dugula, eta mezu elektronikoz bidaliko dizuegula grabazioa. Jakin ere, denak ditugula UESiko YouTubeko kanalean ikusgai, eta edozein momentutan berriz be ikusteko aukera aukiko dozuela. Eta orain bai, ni isildu egingo naiz, eta Eneko, zurea da hitza. Oso ondo, eskerrik asko danoi, etortziarren, eskerrik asko UESiri aukera eskaintzagatik eta nagori bere hitzengatik. Orduan, hasteko nire pantalla partekatuko dut, orduan ez ikusiko nik aplikazioaren inor edo ezerrez, orduan arrazori balego, nagoreri esan edo nola baita abisatu, eta nik jasoko dut gero mezu bat beste aldetik. Ados, orduan, pantalla partekatzen ari naiz, eta esperot ondo jutea. Ondo ikusten da, Eneko. Oso, perfecto, oso ondo, eskerrik asko. Orduan, Nagorek esan duen moduan, gaurko hitzaldiaren izenburua izango da, neurozientziaren ekarpena hezkuntzari, bai? Eta horrean barruan, partikularki eleaniztasunaren kasu xelebrea. Orduan, hasi baino lehenago, gaurko hitzaldiko estruktura edo bizkate ideia nagusien antolaketa, zuek ere jakiteko, izango da, nahiko era oso orokor batean edo sarrera moduko batean, hasiko gara pixkat hitz egiten neurozientzia edo zientziaren inguruan, eta gero jasatuko gara elebitasuna, eleaniztasuna, kontzeptu honen bilekari historikoa, eta batez ere gaur egun ze erronka dauzkagun gai honen inguruan, elebitasunaren inguruan, eta neurozientziak nola lagun dezaken erronka hauei aurre egiten, ezta? Hasteko, hemen dauzkagu bi kontzeptu importanteenak izenburuan, bintzat izenburuaren hasierakoak, eta dira neurozientzia eta hezkuntza. Hasteko hasiera-hasiatikan, hasineko nuke, esan deten bezala, neurozientziaren kontzeptua aztertzen, ze askorentzako agian kontzeptu berri bada, edo ez da oso ezaguna. Orduan, hasiko gara pixka bat definitzen zer den, zertarako balio duen, eta honekin nora goazen, bai? Orduan, hasteko, hitzak dioen bezala, neurozientzia, zientzia bada, eta zientzia bezala, ez dago bakarrik. Hemengo pantalla hontako sare hontan, ikusten dugun moduan, dauzkagu 6 ezagutza arlo, neurozientzia horietako bada, besteak dira antropologia, linguistika, filosofia, psikologia eta inteligentzia artifiziala, eta 6 ezagutza arlo hauek osatzen dute zientzia kognitiboak. Orduan, egia da, askorentzako, eta demagun zientifikoan, askotan erabiltzen direla bata bestearen orde, neurozientzia eta zientzia kognitiboak, ez da kasua, ikusten zuen bezala neurozientzia parte besterik ez da, baina baita ere egia da ezin dela ulertu atal bakoitza aparte, ez dira eremu apartekoak, separatuak, bezik eta dana daukate beraien arteko erlazio importante bat. Gaurko egunean, bereziki neurozientzia, baina baita psikologia eta linguistika izango ditugu,
Beraz, gaurko kontzeptuen eta referentziak diotenean neurozientzia, zientzia kognitiboak edo zientzia orokorrean ulertu dezagun hau dana bezala, orduan zientzien ekarpena hezkuntzarik kasu honetan. Orduan, aurrera eginez, badakigu zientzia badala, eta zientzia badanez, zer aztertzen du? Kasu honetan, da hemen daukagu definizio bat, eta zientzia kognitiboek adimena, burmuina eta euren prozesuak aztertzen dituzte, bai? Eta hori baldin bada beraien behaketa helburua edo behaketa objektua, metodoa, berriz ere, zientzia izanik, metodo zientifikoa da. Eta zer da metodo zientifikoa? Zientzia guztiek bezala, ikerketa ezagutza gogoa edo dana dalakoa hasten da galdera handi batekin. Eta galdera handia da oso orokorra, zeo zer ez dakigu, gure inguruaren ingurukoa, gure realitatea ez dugu ondo ulertzen, edo jakin nahi dugu, eta hori galdera moduan planteatzen da. Adibidez, ezagun pertsona batek, daukala kuriositatea da jakin nahi du, ea ariketa matematiko batzuk, beste batzuk, baina zailago diren, adibidez. Edo, adibide moduan, enez fiskat improvisatzen, baina adibide moduan galdera potolo hori. Galdera hori, atxi behar dugu beti hipotesi batera. Hau da guk, jakin gabe oraindik, nola espero dugu gure ingurua, gure errealitatea, guk ezagutzen dugula, nola espero dugu guk hori gertatzea, edo nola uste dugu guk hori dela, bai? Orduan, kasu honetan, matematikari honek, esan dezake, nire ustez, zailagoa izango da, pertsona batentzat, errokarratu bat egitea, edo zatiketa bat egitea, kenketa bat egitea, baino. Hori da hipotesi konkretu dago bat, galdera honditik, txikira jaistea. Honen ondoren, pertsona honek, ikertzaile honek, egingo lukena da, behaketa bat egin. Hau da, jun bere objektu hortara, behatu, datuak jaso, eta datu horiek emaitzetan bihurtu. Hau da, datuak analizatu, ikusi, aztertu, eta emaitza batzuk lortu. Eta niretzat parte importantena, hau da, emaitza horiek, hipotesi hori edo onartarazi, edo ez, edo balioztatu, edo ez, egingo dute. Eta prozesu borobilau da zientzian niretzat zientzia egiten duena. Hau da, denbora guztian gabiltzalako berritzen, gure ideiak, hipotesiak, eta honek egiten diguna da, nola baiteko buru irekiera bat, gure ingurua ulertzeko, eta dana zalantzan jarri, eta dana eszeptikoki begiratu. Baina, ontara, eta horiko naiz geroxeago bueltan. Orain, geldialdia egin nahi dut behaketa atal honetan. Ze batek esan dezake adibidez, oso erresa dela behatzea, bali mazara biologo bat, eta nahi dituzu landareak ikusi, nola hazi, jaio, hiltzen diren, edo oso erresa dela, bali mazara kimiko bat, eta ari zara, bi elementuen arteko erreakzioa neurtzen, ezta? Baina, kasu honetan daukagu adimena, daukagu burmuina, daukagu prozesuak, hori nola behatzen da. Ze horren dela gutxi arte, ezin genuen, horrendik ezin dugu burua ireki eta burmuina hor biziki ikusi, ezta? Ez da legala, eta ezin dugu egin. Kontua da, orain arte, horren dela markada gutxi arte behintzat, geneukagun behaketa ez zuzenekoa, deitzen zana. Hau da, ezin dugu burmuina ikusi, ezin dugu adimena ikusi, ez da neurtu. Orduan ikusiko duguna da, hauen ondorioak. Nola egiten diren prozesu diferente batzuk, nola egiten diren portaerak eta jokabide batzuk, eta hartuko ditugu horiek adimenaren prozesuen, burmuinaren prozesuen ondorio bezala. Eta ondorio horiek aztertuz, aterreko ditugu emaitza batzuk edo konklusio batzuk, adimenaren inguruan, burmuinaren inguruan. Eta besterik gabe, era oso simplean esan da noski, da jokaera bat, portaera bat, jokabide bat neurtzea. Eta neurtu nola? Era oso simplean, uratzen duguna da, ariketaren bat edo jokabideren bat zerbait egiten duguna dena dalakoa azkarrago edo akats gutxirekin egiten baldin badugu, guretzat, gure burmuinarentzat errazagoa dela, ulertzen da, eta zerbait motelago edo akats askorekin egiten baldin badugu, ulertzen dugu zailagoa dela. Orduan, aurreko adibidearekin adibidez, nahi baldin badugu ikusi zailagoa den edo ez egitea errokarratu bat kenketa bat baino, hartuko ditugu 100 pertsona eta ikusi, zeinen azkar egiten dituzten errokarratuak, zeinen azkar kenketak, zenbat akats, eta ikusiko dugu, behar dute denbora gehiago egiteko hau, kenketa baino. Orduan emaitza da, zailagoa da pertsona hauentzat errokarratu bat egitea kenketa bat baino. Hori, orain arte. Orain dela, 20, 30, 40, segunda ze teknika, daukago aukera egiteko behaketa zuzen bat. Eta zuzena esan edu, gure behaketa objektua zuzenki ikusteko. Hemen pantailan daukazu den gif honetan, da bideo montai bat, eta ikusten hori gara burmuina, olako korte, esan dugu nuke, alde batetik ikusita, ezerreko borobila begia da,
eta ikusten ari gara burmuina kanporuntz, zati bakoitzean nola dan. Eta honek baimentzen digu ikusten bi gauza. Hau da, resonantzia magnetiko funtzional bat, eta honek erakusten digu bat, burmuina nolakoa da fizikoki, ze forma, ze itxura, ze nolakoa da organoa bera, eta bi, eta hau da oso importantea, erakusten digu ze atalek egiten duen zer momentu bakoitzean. Honekin ikusi dezakegu, ze atalek behar duen oxigeno gehiago, eta behar duen odol gehiago momentu eta ariketaren arabera. Eta horren inguruan, adibidez, baldin badakigu, atal batek egiten duela lan oso fuerte ikusezko estimulo askorekin, ikusten baldin badugu aktibazio handia hor, gero horrek dauzka bere ondorioak, emaitzak eta abar. Orduan, kontua da, bata ez da bestearen ordezkari, ez ditugu, ja daukagu resonantzia, ja ez dugu behar neurketa zeharkakoa. Ez da, bata bestearen komplementagarria dira. Batekin ezakiguna besteak esaten digu. Ze askotan, posible da jokabide bat, jokaera bat, neurketa bat, ariketa neurketa batean ez egotea alderik, eta bi pertsonak edo bi taldek maila berdina lortzean, baina egian pertsona batzuentzako bere burmuineko aktibitatea oso diferentea da, esfortzu gehiago behar dute, iristeko maila berdinera. Orduan, hor dakagu arazo bat, non neurketa ez zuzenek, ez diguten baimentzen ikusten zein den egitazko, muskulo honek, ez da muskulo, baina organo honek egiten duen esfortzuaren neurketa ez digute esaten. Orduan da bata, bestearen lagungarri. Itzali honetan, gehien bat erakutsiko izkizuet, ezkerraldeko ez zeharkako neurketa hauetako emaitzak, baina baita ere bikin bat eskuineko ontakoak. Baina, bata ez da bestea baino hobeagoa, eta bata ez da bestea baino esanguratsuagoa. Eta dira, biekin ikusi ezakegu demagun argazki osoa. Eta biak dira askotan beharrezkoak. Buelta eginda atal hontara, berriz ere esan nuke hau, dela zientziaren etzako oinarri importanteetariko bat, dela eszeptizismo puntu hau, ez da? Zientziarentzat ez dagoela dogmarik, ez dagoela egia absoluturik, eta dana frogatu daitekeela kontra edo alde, eta dena berritzeke dagoela denbora guztian, eta ez dagoela oinarrizko edo zarrena den arau edo ezagutza teorikoa ere, dana da frogagarri berriz ere. Orduan hori da mundua ikusteko beste perspektiba diferente bat. Eta hori da pixka bat, honekin irudikatu nahi deten eszeptizismo hori, baina era positiboan esan da. Dana zalantzan jarri, baina frogagarria den modu batean. Eta ikusi, nik usten nuena nekiena, era horrela dan edo ez. Orduan, hau azaltzeko eta ikusteko nola, denbora epe oso motz batean, posible den hipotesitik behaketara eta amaitzetara ziklo hau, behin eta berriro aldatzen joatea, hau azaltzeko pasa egingo dugu bigarren atalontara, dela elebitasuna, eleaniztasuna eta honen inguruko ikerketa. Orduan, hasi baino lehenago, elebitasuna, zer da? Eta honekin dauzkagu lehenbiziko komeriak. Ze badirudieneko eraxa dela, joten baldin bagara iztegira, elebiduna da, bi hizkuntzetz egiten duen pertsona bat. Baina, zen mailataraino, hau da, hizkuntza bat ikasten ari den pertsona bat ja elebiduna da, edo zenbat hitz jakin behar dira, edo ondo ikasi, akatsekin hitz egiten duen bat, orduan, hor daude galdera pile bat, eta erantzuna ez da bat ere simplea. Eta azkenen, egia bakarra da, ziur aski pertsona aina elebidun mota daudela. Eta segunta zeri begiratzen diogun, perfil bat edo beste daukagula. Adibidez, hartzen baldin badegu pertsona bakar bat, elebidun bakar bat, ni edo zuetariko edozein, neurtu dezakegu bere elebitasun hori ardatz diferente askotan. Adibidez, nik izan daiteke elebidun goiztiar bat eda berantiar bat. Esaneko nuke, bi hizkuntza edo gehiago, 3, 4, 50, nire bizitzan goiz normalki 3 urtetan jartzen da limite hori, 3 urtetik bera ikasi baldin badut, izango nintzateke elebidun goiztiar bat. Hortikan beranduago, berantiar bat. Eta ez da berdina. Ez da berdina gure ezagutzan, ez da berdina gure burmuinean, ez da berdina gure jokaeran, ez da berdina segundaz noiz ikasi dituten bi hizkuntza horiek. Gainera, izan daiteke elebidun orekatu bat, ala ez orekatu bat. Hau da, nire bi hizkuntzak edo 3 hizkuntzak dakizkit maila berdinean edo bat bestea baino hobeto. Edo bi oso ondo bat geizki. Hau berriz ere, ez da berdina maila askotan. Gainera, izan daiteke trebea ala ez trebea. Hau da, ni izan daiteke elebidun orekatu bat, hitz egin bi hizkuntza maila berdinean, baina biak geizki, ala biak ondo, hau da, ez trebea edo trebea. Gainera, segunda noiz ikasi dituten bi hizkuntza hauek, adibidez biak etxetik, egoera nahiko oso ohikoa dela gure inguruan, adibidez nik ikasi dituen euskara eta erdera,
biak, gaztelera, biak etxean. Txikian nintzenean, biak batera. Orduan, ni aldi bereko elebiduna izango nintzateke, baina beste batek ikasiko zuen euskara etxean, eta gero behin eskolan hasita edo beranduago, agian gaztelera. Orduan da jarraikoa, eta ez da berdina, ze jarraikoa baldin bazara, zure bigarren hizkuntza ikasteko oinarria zure lehenengo hizkuntza da. Bai, orduan, gauza asko aldatzen dira kasu hauetan. Gainera, naiz eta ikusiko bagenu bi pertsona daukatela perfil berdina, gauza gehiagorek badaukate garrantzia, adibidez. Zure bi hizkuntza arteko erlazioa zein da? Hau da, bi hizkuntza horiek gertukoak dira, gertukoak fizikoki, kontaktu baldin badago beraien artean, baina baita linguistikoki. Hau da, zuen hizkuntza arteko fonemak, ahotsak berdina dira, diferenta dira, gramatika tankerrakoa da, familia berdina da, daukazu variazio eta aniztasun izugarria hontan. Hizkuntzen arteko egoera legala, ez da berdina, bi hizkuntza nik eta nire lagun batek bi hizkuntza berdinak hitz egin da, ni baldin banago lurralde batean eta bi hizkuntza horiek ofizialak baldin badira edo legalak, ez da berdina, bera baldin badago lurralde batean eta bietako bat ez baldin bada ofiziala edo ez legala. Inkluso orduan hor ere aldeak eta honek denak balintzatzen du hizkuntzen erabilera hori. Ze posible da, nire perfilagatik nik erabiltze hizkuntza bat bakarrik nire etxean eta beste bat bakarrik lanean. Edo dena nahastea egoera guztietan. Orduan, hone guztiekin esan nahi dena da, ez da erresa, elebidunaren ikerketa bat egitea, ze perfila dira ugariak eta oso zabalak. Orduan, hitzaldi hontarako hartu dezagun elebiduna era oso simplenean eta oso orokorrenean. Dala, pertsona bat bi hizkuntza hitz egiteko gaitasuna daukana, besterik gabe. Ados. Orduan, nola ikusi izan dugu zientzilariok, edo, pixkat baita ere gizarteak, nola ikusi izan dugu elebiduna historian zehar. Eta hori pixkat azaltzeko, jarri zuet hemen eskema hori, ez pixkat ikusteko evoluzio hori, eta tamalez, hasi bar gara hasieratik eta ez zegoelako elebitasuna oso ondo ikusia. Urrengo aipuak daude kakotxa artean, eta pentsa hauek esan zirala orain dela 100 urte baino gutxiago. Bai, 20. mendeko hasieran, 1923an, adibidez, zioten elebitasunak adimen nahasketa sortzen zuela, eta urte berdinean pentsatzeko zehaztasun eskasa zeukatela elebidunek. Pixka beranduago, adimen atzerapena sortzen zuela elebitasunak, orduan hizkuntzaren nahiko fuertea da hemen, handi gutxira, pixka dofindu zen hizkuntzan erabilera hori, eta zioten elebidunek emaitza akademiko okerragoak zeuzkatela, eta elebidunen adimen gaitasuna elebakarrena baino txikiagoa zela. Pentsa, 26, 23, 51, ez dela orain dela hainbeste denbora. Eta, hau zen pixka bat perspektiba hori. Baina, bazeuden, ikertzaile talde eszeptiko hauek, eta esan zuten, kontuz pixka bat, ze gauzak eta detailean ikusiz, ikusten ditugu kezka desente eta arazo desente lan hauetan, ikerketa hauetan. Hasteko, 20. hamarkada hasieran eta noski, berriz ere tamalez, gauza garrantzia hartzen dute askotan Ameriketara doazenean, estatu batuetara doazenean, eta han egin ziren ikerketa hauek. Orduan, zein zen normalki egiten zen konparaketa hau? Bertan, ez zeuden ia edo ez zeuden hainbestelako elebidunik. Eta konparaketak egiteko hartzen ziren normalki migrazio perfil bat zuten familiak edo ikasleak. Orduan, konparaketak egiten zen. Hasteko, bertakoak etorri berriekin. Etorri berri hauek, 20. mendeko hasiera hontan, zijoazten Ameriketara lan bila, pobrezia alde eginez, pobreziatik alde eginez, behar batzuei erantzuna emateko. Eta normalki, zeuzkaten ikasketa maila baxuak, migrazio perfil hau, maila sozioekonomiko baxua, eta badakigu gauza guzti hauek eragina badaukatela gure gaitasun kognitibo batzuetan. Gainera, test gehienak edo ikerketa gehienak egiten ziren inglesez, eta hauek ziren etorri berriak, orduan noski, egiten baldin badituzu azterketa berdina, Nova Yorken jaio, hazi eta ez den bati, eta etorri dena Mexikotik orain dela urtebete, bakarrikan gaitasun, hizkuntza gaitasunagatikan puntuazio asko zerokerragoak emango ditu, baina horrek ez du esan nahi elebitasunak egiten dionik kalte, baizik eta beste faktore arrotz batzuk daudela hori eragiten. Orduan, 40. 60. hamarkadan, ja hasi ziren sortzen olako beste korronte batzuk, esanez, egin ezagun froga berdina, eta konparatu elebakarrak eta elebidunak, baina kanpo faktore arrotz guzti hauek berdintuz. Hau da, saiatu gaitezen, alde bakarra izan dadila perfil linguistiko hau. Eta, ikusi zutena zen, hauxe, behin berdindu ondoren, ez zegoela aldea hundirik, ez zegoela diferentziarik, elebakarren eta elebidunen artean.
Eta gainera ez bakarrikan ez zegoela diferentziari, baizik eta, eta hor ja, jarri ginen, pixkat pareko elebakarri, ezta? Baina, ja pertsonage, ja ez dira olako monstru batzuk, ja elebidunak ez dira los apestados, eta ja ez den besteko kaltegarria guretzat. Baina, hala ere, zeuden talde batzuk, ziotenak ez bakarrikan berdinak ginela, baizik eta, bazirudien, ariketa baten edo bestean, hobeto egiten zutela elebidunek elebakarrek baino. Eta ja hasi ziren korronte batzuk esanez elebidunek malgutasun kognitiboa zutela eta elebidunek elebakarrek baino hobeto diarutela segunda-ze ariketetan. Honekin sortu zen beste hipotesi bat, deitu zena abantaila elebiduna. Ziotenak, elebidunok, izan beharko ginetekela elebakarrak baino asko zobeak zeinbat ariketetan. Eta zergatik? Bago esplikatzeko, pixka bat adibidea izango zen, elebitasuna ulertzen dela hizkuntza malabarismoa bezala. Orduan, zergatik. Badakigu elebidunaren buruan, gure hizkuntzak daudela beti aktibo. Hau da, ni bain nabil euskaraz hitz egiten, eta nik ezin dut hartu eta itzali nire ingelesa eta itzali nire gaztelera. Ez dago horrelako botoi magikorik, eta beti dago dena aktibo. Eta eragina dauka, nire hizkuntzan, euskaragan kasu honetan, nire beste bi hizkuntzek eragina badaukate. Orduan, nire izan banez konstiente eta nire hiru hizkuntzak ondo manejatu eta ikusi zer behar dudan momentu bakoitzean. Zer hitz egin behar dudan, zer entzungo dudan, zer idatzi behar dudan, eta izan behar naiz, arreta jartzen denbora guztian, nire hizkuntza objektibo honetan. Eta beste guztiak egin behar ditut pixka bat inibitu, pixka bat itzali, jatxi, ez egiteko eragin handi bat nire hizkuntza objektiboan. Gainera, ez da nire bakarrik egin behar duen zerbait, baizik eta nire jakin behar dut norekin ari nahi zen egiten malabarismo hau. Azkenen, bali mator nire lagun bat eta nire laguna elebiduna da, igual berdin zait sartzea sali bat euskeraz, urrengo arderaz, nahiko ohikoa da gainera hori, eta berdin zait, baina bali madator, nire bizilaguna eta bakarrik gazteleraz daki, nik jakin behar dut horrekin bakarrikan hizkuntza bakarra erabiltzaketela, eta besteak, hori, zapaldu pixka bat egin behar dituz, bestela eragina bali madaukate, ez gera ondo lertuko. Orduan, behar dugu arreta erabili, eta behar dugu inhibizioa asko erabili, eta elebakarrek, elebakarrek daukate hizkuntza bakarra, eitzen dute hizkuntza horretan, entzungo dute hizkuntza horretan, eta zuk ez bali badakizu, ezin dute zer egin, daukate errekurtso bakar bat. Orduan, ez dago malabarismorik, ez dago inhibizio beharrik, eta ez dago arreta beharrik. Orduan, zer dakigu? Badakigu, hor lehenbiziko puntu hori, badakigu, elebidunak arreta abileziak behar ditugula. Eta arreta abilezia hauek deitzen dira kontrol exekutiboa. Dala, gehien bat, orokorrean hori, arreta kontua, arreta jartzea, eta behar ez dugun hori inhibitzea. Piskat, itzaltzea, pixka bajatzea eragin hori. Badakigu ere, arreta abileziak entrenatu eta hobetu daitezkela. Adibidez, zure lanagatik, zure afizioengatik, arreta asko erabiltzen baldin baduzu, zure arreta maila hobetzen dela. Entrenatuz, hobetu egiten dela, denboraren poderioz. Orduan, hipotesia argi dago. Elebidunek asko erabiltzen baldin badute abilezia hau, eta elebakarrek ez, elebidunek hobeto egingo dute, denbora aurrera joan ala, entrenatzen joango dira eta hobeak izango dira arretagai hauetan. Baina, aurrera egin baino lehenago, hain importante alda arreta, hain importante alda inhibizioa. Kontua da, erabiltzen dugula egunero arlo guztietan. Eta froga bat egiteko, hemen eta zuentzako ariketa bat. Egiteko etxetik, gena bada, baina, bakoitzaz, bere etxean egin dezala, bere kabuz. Honen ondoren daukazute bideo bat, eta ikusiko ez dute bi pertsona talde. Batzuk doaz beltzez eta beste batzuk txuriz. Zuen lana izango da, kontatzea zenbat pase baloiarekin egiten duten txuriz doazenak. Daude bi baloi. Beltzak bere kabuz, txuriek bere kabuz. Kontatu bakarrikan txuriek bere artean egiten dituzten paseak. Eta, orduan, arreta jarri txuriengan, eta egin behar dezutena da ez nahasteko, beltzen paseak, hori, inhibitu, atentzioa horra jun ezadin. Ados? Kontatu, txuriz doazenak, zenbat pase beraien artean. Ea ba. Bale, oso ondo, hau izango balitza aurrez aurre, basiko nintzateke galdezka jendeari, eta nik uste gehienok, izango ez dutela 15, 16, 14 pase,
Eta nik, logikoki, esango dizueki orain zein den erantzun zuzena. Baina horren ordez, nire galdera izango da, zenbatek ikusi ez dute gorila azaltzen dela antzerki toki hortan. Orduan, nik ez dakit ez ditut ikusten zuen aurpegia, baina nik esango nuke zuen erdiak edo ez duzuela ikusi gorila. Orduan, atzera ingo jarriko dut bideo berdina. Ez da beste bideo diferente bat, eta orain ez fijatu txurie beltzen edo dana dalakoan, fijatu danetan, eta ikusi nola saltzen den gorila bat, eta ez da diskutatzen, nahiko evidentea da. Ados, guazen atzera. Eta ikusi ezan nun dagoen gorila hori. Ikusi ben eskuinean, ordoa, agurtzen gaitu, eta badoa. Eta badijoa patxadaz, eta badijoa inolako presari gabe. Así que ez da izan nahi eta izkutuan joan dana, baizik eta zegoen hor nahiko evidente. Bai, honek erakusten digut zeinen importantea den arreta kontuta. Azkenen izan dezute gorila bat zuen aurrean, eta behintzat espero de, bestela efektua galtzen du, batzuek behintzat ikusi ez izana. Eta gainera, horren ikusi dugu bideori bi aldiz. Bat kontatuz, eta bestea ikusteko gorila. Zenbatek ikusi ez dute gortinen kolorea aldatzen dela atzekaldean, eta zenbatek ikusi ez dute beltzez doan neska batek alde egiten duela. Orduan, nire apostua da, berriz ere, behintzat erenak edo ez dutela ikusi bi hauetako bat ere ez. Orduan, hau da pixkat zuek ikusteko, zepena ez ikustea zuen arteak. Hau da pixka zuek ikusteko zeinen importantea den arreta. Azkenean, beti gaudela gidatzen, gaudela lanean, gaudela lagunekin, daude hainbat eta hainbat estimulo ez ditugula ikusten ere, pentsa dakazutela zuen aurrean gorila bat eta ez dugu ikusi, azkenen arreta delako efizientzia bilatzen laguntzen diguna, bai, jartzen dugu atentzio guztia egin behar dugun horretan eta beste guztiak berdin digu. Orduan bai, arreta oso importantea da, egunero erabiltzen dugu, kontestu guztietan, bale? Orduan, hau da neurtzen duguna, neurtuko duguna, elebidunetan eta elebakarretan ikusteko ea konparazio hori egitean batak beste baino hobeagoak diren. Baina noski ezin duguna da egin antzerki hau bakoitzaren aurrean eta jarri tximu bat, bueno, hau ez da oso efizientea, ez da? Orduan, egiten dena, o egiten duguna, daude ariketa psikologiko klasiko asko eta asko, bai, aspaldi egindakoak, justo hau neurtzeko. Eta horietan ezagunena da Stroop ariketa, batzuk igual badakizute ez ariketa den, beste batzuk ez, egingo dugu orain saiakera oso txiki bat etxetik. Bai, orduan ariketa honetan, pertsona bakoitzak, bere gelan edo bere ordenagailuan ikusten du pantailan hitz bat, adibidez, etxea. Eta pertsona honen lana da ahalik eta azkarren hitz horren kolorea esan behar du. Kasu honetan, etxea dago gorriz eta etxea hitza idatzita, ezta? Orduan, dauzkagu bi estimulo, bat kolorea da eta bestea hitza bera da. Zuen lana da, ahalik eta azkarren hitzaren kolorea esatea eta hitza bera, ez irakurri, ez esan etxea, esan behar da gorria. Ados, orduan, bakoitza bere etxetik, nik jungo naiz pasatzen hitzak eta saiatu esaten ozenki eta ahalik eta azkarren hitzaren kolorea. Bale? Goazen. Bale, normalki, mundu guztiari, hau da, beratzen zaiona, hau da denbora erreakzio denbora bat, hor i ardatzean daukagu milisegunduak. Hau da, zenbat denbora behar dugun hitzaren kolorea esateko. Barra laranja da inkongruenteak, hau da, hitza eta kolorea ez doaz bat, eta urdina da, hitza eta kolorea bat doaztea. Hau da, gorria gorriz, erraxagoa da gorria esaten, gorria urdinez baino, urdinen esateko. Bai, orduan diferentzia hori, evidentea da, eta motelagoa gara inkongruenteetan. Bueno, abantaila honek, obentzat abantaila honen hipotesiak dio, hau, elebidunak askoz ere hobeak baldin badira, arreta erabiltzen, eta askoz ere hobeak baldin badira, behar ez dugun hori inibitzen, inkongruenteak diren edozen estimulo kalte gutxiago egingo diote. Horregatikan da barra laranja jaisten dana beruntz eta azkarrago egingo dute konparazioz elebakarrekin. Kongruenteak berdin du, azkenen bien elementuen laguntza da zuk gorria esateko, baina kalteari aurre egiteko da mesede hori. Eta hori da, aurkitu izan dana, artikulu guzti hauetan eta bestein bestetan, hauxe aurkitu da, ariketa diferentetan, baietz, badirudila, elebidunak,
askoz ere hobeak dira, beharrezten hori ignoratzeko, inhibitzeko, eta erantzuna azkarrago ematen dute orokorrean. Eta, honekin ja sortu zen, ez da pertsona bat, da, superheroi bat, ze hau etorri zen momentu oso batean, 2000 hamarkadan hasiera batean, dituzitzaion abantaila elediduna, eta da oso erraxa saltzeko. Azken hezkuntzan eragina dauka, politikan eragina dauka, jatorrizko ikertzaile hauek gehienak dira Kanadakoak, orduan, hor badauka ere kutsu politiko bat, eta zan oso erraxa hau horrela konfirmatu, eta behin eta berriz konfirmatuz errex saltzeko. Eta inpaktoa izan zuen toki guztietan. Hemen daukagu, New York Timesen, The Bilingual Advantage, zergatik gara elebidunak azkarragoak, gure burmuinari ez dakitzen bat mesede egiten dion, inpaktua izan zen toki guztietan, mundu guztian. Eta normala da, azkenenen gauza oso ona da, eta gainera, hori, mesedegarria da, hainbat eta hainbat arloetan. Baina, hemen daukagu berriz ere gure lagun eszeptikoa, eta esan zuten, kontuz, ez algara egiten berriz ere gauza berbera. Eta, kontua da baietz, 2000 hamarkada hontan, berriz ere egiten ari ginela akats berdinak, orain dela 100 urteko akats berdinak. Ari ginen konparatzen berriz ere perfil migrante bat zeukaten familiak eta pertsonak bertakoekin. Eta kontua da gaur egungo egoera diferentea dela. Hau da, normalki nordua inmigrante bezala gaur egun Europatik Kanadara, Europatik Ameriketara, gaur egun, bisadoak, permisoak, askoz ere zailagoa dira, normalki joan bartzara maila akademiko oso altu batekin, maila ekonomiko oso altu batekin, ezin zara sartu lurraldean ez badakazu ez dakizen badiru, edo zoaz lan kontratu batekin. Orduan, kasualidadez, egun urteetan, migrazio perfil hori asko aldatu da, migrazio legala noski, eta momentu honetan, doazenak, mediaz, noski beti median ari gara, da bertakoena, ze bertako danak daude, maila altuago batean daude. Beste faktore arrotz askoetan. Esan bezala, estatu sozioekonomikoa, aldagai demografiko ugari, eta agian, posibilitate bat da, horrek eragina izan dezala, emaitza hauetan, ezta? Horren, zein da kontua, egin ezagun berriz, egin behar genuena, berdindu ditzagun berriz ere, bi partaide talde hauek, eta horrengoa mesedez, egin ezagun gauza ondo, eta izan dadila aldagai bakarra, beraien perfil linguistikoa, ezta? Orduan, hipotesia zein da? Behin berdindu ditugula faktore guztietan, oraindik ere, baldin badago abantaila bat, elebitasun hori bakarrikan lotuta, oraindik berdindu ondoren, hau ikusi behar genuke. Berdindula, ze estatu sozioekonomikoa daukaten, ze maila ekonomikoa, ze maila akademikoa. Berdindu, elebidunek izan beharko lukete, oraindik ere, maila hobea. Behin berdindu ondoren, ikusten baldin badegu, bien emaitza berdina dela, ez okerragoa, bezik eta berdina, honek esan nahi du, ordura arte ikusitakoa, igual zegoela lotuta beste faktore arrotz batzuei, ezta? Sentitzen dut, baina bigarren kasu hau izan da, aurkitu dana azkeneko bola honetan, eta badirudi horrela dela, ezta? Horrezkazun artikulu guztiek, eta behian negeritaz gure taldeak bertan egin genuena, ume heldu eta azineko eskaldunekin, badirudi behin bi taldeak, bai konparazioz ondo eginda, eta baita ere, hartuta elebakarrak, neurtuta beraien abilezia guztiak, bigarren hezkuntza bat irakatsi ondoren, eta ikasi ondoren urtebetean, 2 urtean, 3 urtean, berriz ere neurtuz, ez da ikusten aldaketa esanguratsurik ez harretan, eta ez beste arlo askoetan ere. Orduan, honen pixka bat honen emaitza, erantzuna da, elebidunok ez garela inbereziak, ez garela superheroiak, inork ja ez dio zoriona ez, eta nire enez esaten ari elebitasuna ona ez denik, ez da gutxiago ere, elebitasuna oso ona da maila askotan, eta alde onak, alde txarra baino askoz ere hobea dira, baina kontu izan behar dugu, ze askotan, emaitzak eta desioak eta gure pertsona gara, eta biletzen ari garen hori konfirmatzeagatik eta saltzeagatik, eta ona delako guretza, horrek ez da jarri behar hori guri bidean, zazkenen honek egin behar diguna da, gure ingurua ulertu era objektibo batean, ezta? Orduan, momentuko teoria, momentuko ulermena da, elebidunok ez garela hain bereziak alderdi hauetan, nahiko tankerakoa garela elebakarretzat arlo askotan, alde linguistikoan ez, noski, hor daude alde ugari, baina hala ere, elebitasuna dakarkan alde positibo guztiengatik, oraindik ere askoz ere hobea dela. Eta ja, ulertzen dugu, alderri soziolinguistikoetatik eta bar, askoz ere hobea dela elebakartasuna baino. Baina,
kontuz, ze esaten dugun, ze azkenen ateratzen den artikulu batean, gero egunkarian eta gero telebistan, ematen du, atera dira burrada asko honen inguruan, eta horrekin ere kontu izan behar da. Orduan, hau da pixkatzuk ikusteko zein izan den zientziaren garrantzia horrelako debate batean. Azkenen debate hau ez da bakarrikan neurozientziaren ingurukoa, ez da bakarrikan hezkuntzan, eta arlo guztiak ukitzen ditu esan bezala, soziolinguistika, politika, hezkuntza, zientzia, dana. Orduan, urtebeteko eskas batean, urteko eskas batean, pasagara tximutik, superheroira, eta gero berez ere pertsona normal batera. Orduan, zientziak edo zientzia ondo eginda, hau ekarri du, behintzat akatsak egin ziren bidea, baina honek ez du honek baimendu digu aurrera egiten eta hipotesi horiek berritzen joatea behaketa eta emaitzei esker, bai? Hau da, berrikuntza prozesu konstante batean eta beti ere eszeptizismo positibo hori buruan izan da. Ados, orduan, denboraz ez nabil oso ondo, baina oso labur nenizuke aurkeztu azkeneko atal hau. Eta da zein diren gaur egungo erronkak edo zein den gaur egungo egin beharrak eta zekarpen dauzkan neurozientziak honen inguruan. Eta hortarako, erabilikoet adibide bat. Eta adibide hau, daukaz ere ikusia bi hizkuntzen edo hizkuntza gehiagoren erabilerarekin hezkuntzan. Eta, gauza honen, bide honen jatorrian konturatu ginen, edo jende konturatu zen, bi hizkuntza baino gehiago erabiltzen diren lurralde gehienetan, edo lurralde danetan, hezkuntza sistema zegoela eginda ikasgai bat, hizkuntza bat arauaren inguruan. Eta honek zesan nahi du. Adibide bat jarrita, adibidez Euskal Autonomia Erkidegoko eskola batean, baldin bada elebiduna, oso ohikoa eta onartua da, ikasgaien portzentai bat, gehiago edo gutxiago, erakusten da, adibidez, matematika, gazteleraz. Eta beste ikasgaiak, adibidez, geografia edo historia, euskeraz. Orduan, egiten da sakabanaketa bat. Ikasgaien portzentai bat, hizkuntza A, eta beste portzentaia hizkuntza B. Ez dana onartzen, edo ez dana egiten, da ikasgai baten barruan, ordu baten barruan, urte baten barruan, da irakasleak bi hizkuntzak nahasten egotea klase emateko garaian, edo ikasleak bi hizkuntzak erabiltzea erantzunak emateko garaian. Orduan, ez da, egiatzat hartuta, ez da modelu elebidun, nuke puro bat, ez dalako hizkuntza artean aldatzen ikasgai barruan, baizik eta ikasgai arteko klase elebakarrak ematen dira. Ez dakit guretzen den diferentzia, da aldaketa elebakar ugari egiten dira, egun batean zehar, edo batean zehar, baina ez da nasketa hori egiten. Eta pixkat harrigarria da, honen arrazoia besterik gabe da, pentsatzen dugulako errazagoa dela umeentzat, ikasleentzat, informazio berria, ezagutza berria hartzea, hizkuntzak baldin badauzkagu era isolatuan, eta ez nahastuz. Pentsatzen dugu, nahasten baldin baditugu hizkuntzak, umeak ere nahastuko direla ikasteko garaian. Baina kontuz, ez nabil esaten hizkuntzak ikasteko garaian, da kontzeptuak, ikasaiak barneratzeko garaian, informazio berri hori barneratzeko garaian, izango dela zailagoa umeentzako hizkuntzak nahasten baldin baditugu. Hizkuntzen ikasketa beste kontu diferente bada. Baina, esaten duen moduan, nahiko harrigarria da, ze gure gizartean, eta danok izango zarte honen konsiente, ez da bakarrik da oso onartua, baizik eta oso ohikoa da gure artean hizkuntzak nahastea. Egote hitz egiten euskeraz, eta derrepente hitz bat, edo esaldi bat, edo espresio bat gazteleraz, eta alderantziz. Eta hau ematen da txikitatikan, eta gainera, iguala pixkat iritzia da, baina beharrezkoa da. Azkenen, gaude, testu inguru anitz batean, eta izan behar gara gai, aldatzeko batetik bestera oso azkar, segunda gure testuingurua zein dan, gure frentean nor dagoen, non gauden, eta bar. Orduan pixkat, harritzekoa da, hezkuntzan, komila artean, hizkuntzan arteko aldaketa hau debekatua egotea, ezta? Eta medikan egotea mundu guztian zehar, ikasgai bat, hizkuntza bat arau hau, eta oso onartua dago. Kontua da, ez daukagula oso argi zein den, esan bezala, ikaskuntzan duen eragina hizkuntzen arteko nasketa honek. Ze batek esango luke, baldin badaukagu hizkuntza elebiduna hor goien jarrita eta zutabe garrantzitsu eta oso sendo bat baldin bada ikasgai bat, hizkuntza bat araua, batek espero luke oinarri zientifikoa egotea, ezta? Horren oinarri bezala. Guk esan genuen, ikusi genuen, ez zegoela zer egin da honen inguruan, ez zegoela inun argitaltua zein zen honen emaitza, honen eragina, eta esan genuen, egin ezagun.
Eta hola, era oso azkar batean, azaltzeko, hartu genituen ikasle elebidun ugari, gure kasuan hemen izan ziren euskaldunak, eta erakutsi genizkien objektu berri batzuk. Adibidez, irudi hori, ez da ezer, hori asmatutakoa da, eta hemen genizkien definizio batzuk, bai hizkuntzaren nahastuz, edo bai hizkuntza bakar batean. Objektu batzuk era mistoan, eta beste objektu batzuk era elebakar batean. Eta gero, beraien lana izan zen, gogoratzea zertarako zen objektu bakoitza eta azaltzea eta memoria froga bat. Ikusi genuena zen, objektu berrien, ikasi berrien memorian ez zegoela alderik, beroina zela beraientzak nahastea edo ez nahastea. Gero, egin genuen kolaboraketa bat Errusian eta bertako eskola batean, zan eskola elebidun bat, ingelesa errusiera. Eta pixka bat tankerako zerret egin genuen. Eman genituen azalpen batzuk, edo desirapen batzuk, bakarrikan errusiera erabiliz, edo errusiera eta ingelesa erabiliz. Eta gero, ikusi behar genuen, nola ulertu zen, eta nola egin ziren azaldutako horiek, segun ze hizkuntza erabilizen. Berriz ere ikusi genuen, ez zegoela alderik ulermenean. Umentzako berdina zela bat egitea edo beste egitea. Esan genuen, pixka harritzekoa da, ze batek espera luke, batez ere, bigarrengo kasuan, ume horiek ez egiten ingelesa hain ondo. Orduan, batek esperako luke, pixka bat ez baldin badare, okerrago egitea, hizkuntzak nahastuz, gehien bat ez baldin badezu ondo erabiltzen. Eta esan genuen, igual kontua da, esfortzu gehiago egin ondoren, maila berdin iristen direla, baina esfortzu handiago daukatela beraien barruan, beraien burmuinean, maila hortara iristeko, ezta? Eta esan genuen, ikusi ezagu, burmuinean zer daukagu, orduan. Hor goiko arazia, bakazuen txano hori, deitzen da elektroencefalografia aparatu bat, eta honen notzen duena besterik gabe da burmuineko aktibazioa. Burmuineko zein atal pizten dan, demagun, segunda zer egiten ari garen. Burmuineko ze ataleko neuronak aktibatzen direnean sortzen dute korronte elektriko bat, eta kable horiek korronte hori jaso, eta modu bisual batean, horko uin horietan, marrazten digute, zein den, hori, ze prozesu eraman duen burmuinak, segunda zer egiten ari den. Eta hau erabili nahi genuen ikusteko objektu berrien ikasketan ze inpakto daukan hizkuntzak nahastea edo ez. Eta hau nola ikusi dezakegu burmuinean. Hau dakiguna, horazpiko grafika horretan, eta honekin bukatzeko laizter, ia ardatzean, goiti bera dijoanan, da aktibazioa mikrovoltioetan. Besterik gabe, burmuinaren aktibazioa zein dan. Eta, X ardatzean daukazue denbora, ezta? Orduan, marra beltza da burmuinak bi objektu berdin, hau da, kontzeptualki bi objektu berdin ikusten dituenean. Goiko adibidean, bi eskularru dira, ez dira objektu berdinak, baina dira bi objektu mota berdinak, bi eskularru dira, baina bisualki diferenteak. Hori da, marra beltza. Eta, marra grisa, azpikoa da, oso gertukoak diren bi objektu ikusten dituenean. Hau da, badaki ez direla berdin-berdinak, baina badaki gertukoa direla. Ikusiko behar genuen beste bikote bat oso edo guztiz diferentea direnak, egongo beste marra bat oraindik berago ere. Orduan esan genuen, hau baldin badakigu horrela dela, ikusi ezakegu objektu berriak irakatsiz ikasle batzuei, hizkuntzan nahastuz edo ez nahastuz, ikusi ezakegu burmuinaren erreakzioa berdina den. Hoxe egin genuen, eta goiko adibide hoxe egin genuen. Egin genuen objektu berri batzuek, figura raro batzuekin, definizioak eman, bai nahastuz edo bai ez nahastuz, eta ikusi gero burmuinaren erreakzioa zein zen. Eta hemen daukagu, grafika hori zen, kontestu elebakar batean ikasi zituzten objektuen aurrean zeukan erreakzioa, hau da, beltzagoitik, grisabetik, eta distantzia txikitxo bat, normal. Eta hemen daukagu hizkuntzak nahastuz burmuinaren erreakzioa. Hau da, pertsona berdina. Pertsona berdinak nola erreakzionatzen duen. Nahastuz edo nahastu gabe ikasi dituen objektuak ikustean. Beraz, ia berdina dira. Ez dago diferentziarik, burmuinaren erreakzioare berdina da eta jokaera eta neurgarria den memoria edo ikasketa hori berdina da. Orduan, aurreko grafika hau erabiliz, konturatu gara, zutabe honen oinarrian egon barko lizateken oinarri zientifiko hori, bintzat gure evidentzia bakarrik erabiliz, momentuz ez dago besterik, nire dakidala bintzat, ez daukagula oinarri zientifikorik. Honekin ez dugu esaten abaldatu behar dela, baina bai esaten duguna da, agian, erabakiak hartzeko garaian, edo erabakiak planteatzeko garaian, nolabaiteko froga edo nolabaiteko ikerketa bat egin behar dela, eta ez gauzak hartu horrela, bai ez direla, porque sí, ez dagoelako zentzu gehiagirik, zagian ari gara galtzen beste bentaja batzuk edo beste egin batzuk, hau horrela ez balitz.
Orduan, hizkuntzak nahastu edo ez nahastearen ondorioak pila bat dira, ez bakarrik ikasketan, hizkuntzaren ikasketan ere badauzkar egin pila bat, variable soziolinguistikoak ere badaude tartean, noski baietz, eta hori denak dira debategarriak, baina kontua da debatea planteatzea eta jartzea mailaren gainean, egiten dugun hori, edo egiten ari garen horrek zentzu badaukan edo ez, eta zeinen gainean dagoen eraikita gure sistemaren, kasu honetan, zutabe importante bat, ezta? Orduan, izteko, eta laburbilduz, zientziaren ekarpena, pixkat saiatu izena zuei saltzen da, zientziak ematen duela kapazidade hori froga bat egiteko era objektiboan, edo pixka bat aurrera eginez gure ingurua ulertzeko gure errealitatea eta gure egia horiek ulertzeko era objektibo edo neurgarri batean, baina nire mezu ere bai da ez dela izan behar erlazio bat bideo bakarrekoa edo zentzu bakarrekoa, hau ez dela zientzilariak gelara joan datua bildu, bueltatu eta publikatu eta jazta, hau izan behar dela, eta horrendikan askoz gehiago, ez horrendikan ez da, hezkuntza eta zientzia artean izan behar dela bide bat batera egiten dana, ez da? Eta ez bakarrikan hezkuntza galdera planteatu eta zientzia galderak erantzun baizik eta bien batera proiektuak batera sortu, batera erantzun, eta aplikagarria eta erreala den hori zientziaren laguntzaz eraiki. Azkenean badirudi goazela askotan behintzat pixka bat bide diferenteetan eta horrela ez dugu aurrera egiten. Azkenean zientzialariak, zientzialariok, geratzen gara galdera teoriko batzuei erantzunez, baina inpaturik ez daukan eta jendeari ez zaiona inporta eta hezkuntzako jendea azkenean egiten ari da alduena bere gelan ikusten duena, eta baldin baritzena parte handiago baten parte, aurrera egitea izango zen askoz ere erresagoa, eta askoz ere esanguratsuagoa aurrera pauso bakoitza. Eta noski, beti ere, bai ontarako eta baita egunerako bizitzarako, puntxu eszeptiko positibo hori, dana zalantzan jartzeko eta pixka planteatzeko ea hori zergatik den horrela, eta ea ez daukan beste inolako interpretaziorik, ezta? Bueno, besterik gabe, eskerrik asko, danaragatik eta zuen arretagatik, barkatu pixkat luze joan dela, ozen galdera daukazuela orain galdetu lasai, eta bestela hor gehien daukazue nire helbidea, así que idatzi lasai. Ados, eskerrik asko. Oso ondo, Eneko. Bueno, oine bestion txanda da, aber txatetik norbait animatzen jakun galderak botatzen. Oso interesgarria, Eneko, gainera jakizu txatetik egondala movimentua, bai bideoa ikusterakoan, bai ea gorila ikusi dugunero ez, bai kortinak, orduan hemen movimentua egondala. Bai ikusi, ez, bale, oso ondo. Osa, impactu izan du behintzat, ezta? Bereziki kortinak eta ezin zen beste galderia? Alde egiten duen eska? Hori da, alde egiten dauen eska. Orduan, norbaitek bai ikusi dauen eski alde itzen, baina kortini da ez. Orduan, animatzen dien bitxartian, hemen eia zidie zorionak emoten eta eskerrak emoten, nik harrapaukot, heldu leku bezala hartukot, amaieran bota duzun erronka, ez da? Hezkuntza, zientzia, hezkuntza, batera joan behar diela, batera egin behar da biela lan. Zentzuk uste duzu zuretzako izan aldiela gakoak harreman hori eta apur bat, elkar eraikitze horretan hasteko? Nik uste dugu behar diela, igual incluso fizikoki, ez da toki komunak, nola bait. Hasteko, ikerlariok edo ikerlariak, ez egotea bi figura diferente, ez egotea ikerlaria hemendik eta hemen irakaslea hemendik. Azkenean sustatzea figura bikoitz hori, ez da? Ikerketa egiten duen batek klaseak ematea eta klaseak ematen dituenak ere ikerketa egin ahal izatea. Baina baita ere egotea fizikoki kontaktu guneak, fakultate badala, kongresu badala, eta hori jendeak hitz egitea, garaian artean. Azkenen, kongresuak askotan eta aldizkariak eta dira oso espezifikoa. Nire gaia eta nire bakarrik irakurriko dut nire gaiaren inguruan. Eta ez dakite zer dagoen horren inguruan, eta azkenen gaiak ez dira bakarri joaten, ez dira isolatuak. Orduan, kontaktu guneak sortzen baldin badira, galderak sortzen baldin badira, hor interdisziplinaritasun horretan, erantzunak emateko aukera handiagoa dira, beti. Orduan ikuste pixkat hori falta dela, ez? Zientzilariaren figura hori dagoela zentru batean txuriz jantzita, guztiz kanpo eta artikulak irakurtzen, eta irakasle gaixoa dagoela klaseak ematen 50 ordu egunean, eta ez dakara denborarik ez da planteatzeko zergatik egiten duena. Ez da beti horrela, baina egongo balitz kontaktu hori bai pertsonaren barrean eta baita gizartean ere, izango zen nire ustez asko zer erresagoa.
Ondo. Irakasle ikertzaile profil hori sustatzeko asmoz. Bueno, jentia ez denez animatzen, nire animauko naz, ezta? Egin duzu bilakaera historiko bat, ezta? Eta azkenengo ikasturtetan, ikusi dugu adibidez, bilakaera horren ondorioz, 2 hizkuntza edo 3 hizkuntza, ez? Burmuinan nola surfeatzen, ez? Batzuk surfeatzen erabiltzen daue termino hori, irudikatzeko, ezta? Translanguageen terminotan, ezta, modu espontaneo batean, bai produkzio ero, bai ekoizpen ero, bai ulermen terminotan, badauz hainbat ikerketa, ezta, bidean dauzenak. Baitxabe, translanguageen hori, ero apur bat hizkuntzen arteko surfe horiek, nahita hezkuntzari hurbiltzenaz, hezkuntzari hurbiltzenaz, pedagogikoki nola eraiki proposatzen daudenak, ezta? Zure iradatik, zer dinozu translanguageen pedagogikoaren inguruan? Zer proposatzen guretzako? Bueno, proposamen zehatzik ez, baina ni guztiz alde. Osea, nire ikerketa bideo horrekin bilatzen genuena pixka bat baizen hori, bilatzea alde positibo hori, ze bintzat hori zan pixka bat gure ametsa, edo gure desioa, eta ikuste azkenean translanguageen bat inplantatzen danean gelan, edo bintzat nasketa puntu bat inplantatzen baldin bada gelan, izan daitekeela oso positiboa. Ze azkenen, jaso genituen ez asko egia da, baina jaso genituen lako testigantza batzuk, eta jendeak bat zioen, nik 18 urte arte ikasi nuen matematika euskeraz eskolan, eta gero karrerara joan, eta nik enekien nola esaten zen errokarratua gazteleraz. Orduan, hizkuntzen isolamendu honek badauzka kalte batzuk, eta izan behar oso konstiente horren inguruan, eta plantatzen baldin badegu beste sistema bat, adibidez, translanguagea, hori ekiditzen dugu. Orduan, izan behar baita konstiente horrek ekarri izakeen beste aldega negatiboaz. Orduan, da ikerlerro oso gazte bat, eta ez dagoia ezer egin da horren inguruan idaki dela, eta translanguageen inguruan ere daki dela planteatu dena gela oso konkretuetan, eta, kontestu oso itxietan. Orduan, nien ez ausartzen ezer esatera oraingoz, baina nik uste bidea izan daitekela hori. Azken esan bezala gizartean hola itzen dugu, eta hori da naturala guretzat. Orduan, hori akotatzea ez dut, baina, frogatzeko dago. Orduan, hipotesia bai, baina hor geratzen gara. Hori. Vale, oso ondo. Ez dakit norbait idazten da bilen, baina, bestela joango naz ni aprobetxatzen, ezta? Ja hasi garela translanguageen inguruan, eta apur bat gauza ero bentzatik hizkuntzen arteko muga horiek lausotzeko saiakera honetan, irakasleen prestakuntzan kokatzen gara momentu honetan. Nola ikusten duzu landu behar diela kontu hauek irakasleen prestakuntzan? Aldera, ona. Momentu honetan irakasleen prestakuntzari. Berriz, beratu? Edo zer eskatuko zutzasun irakasleen prestakuntzari. Osa, gai honetara. Bai, ez dakit, igual, eski ez da erresa, eta nik konstiente naiz, gauza badala nola kontatu artikulu batean, eta dena oso era itxian eta kontrolatuan, eta gero realidadea ez dela horrela. Eta zure ikasleak ez direla izango beti hizkuntza berdinen hiztunak, eta ez dela erresa hori planteatzea horrela. Orduan, nik esango nukena, lehenbiziko pausu izango zela, konstienti esan bezala, hortik aurrera, enez atrebitzen ezer planteatzea konkretukiz, ez dakanik ezagutzen nahikoa horren inguruan, gehien bat, ez da zelako egon klasek ematen denbora nahikoa. Eta nire ezagutza da, baritarikoa, artikuluena. Orduan, nik enuke eman nahi olako irizpiderik, baina bai uste positibo izango zela, ez ematea bideak, ez ematea argi bideak horrela dalako, eta pixkat argumentatzea, ez da? Ematen bali madegu bide bat esan ez baizue, bidea horrengoz hau da, eta da hizkuntzak isolatzea, bada honengatik. Arrazoiak 1000 daude horren alde, eta arrazoiak 1000 daude horren kontra ere. Baina, ematea erraminta horiek, eta formakuntza bide horretan ere, irakasle izango danak, euki ezala berak ere bere iritzia, eta bere formakuntza, eta bere egiteko modua. Horrengoz. Oso, ondo, hasi da animatzen hemen txata, Etzek aldetzen da, etxeko hizkuntza ez denean eskolako hizkuntza, ea nola sustatu hizkuntzen arteko surfe hori eskolan. Eta, gehitzen dutza beste bat, ea nola zaindu hizkuntza gutxitua denean eskolako hizkuntza.
Claro, hori da, esan dakoa, azkenean egoerak ez dira berdina bat ere, ez pertsonalki eta ez kontestu hori soziolinguistikoan, ez da? Bai, nik uste dut egia da, Bat, baldin bada hizkuntza gutxitua, hor bai aplikatu behar direla babes neurri ugari, eta babes neurritako bat izan daiteke, azkenean egia da, baldin badaukazu hizkuntza bat oso potentea dana, gaztelera bezala, eta beste bat, gaztelera inglesa, dana dalakoa, eta beste bat gutxitua, joera izan daiteke, libre utzi ezkero, beti erabiltzea potenteena, eta hori, noski, hori ez dugu nahi. Horretek handiot, daudela arrazoi mila isolamendu honen aldekoak, eta hori da, argietariko bat, horren aldekoa. Hori sustatu behar dana da, azteko hizkuntzarekiko maitasun bat sustatu behar da, hizkuntzarekiko maila ezagutza bat sustatu behar da, ikustea erabilgarria dela bien arteko erabilgarritasuna hori dela aplikatu daitekeena egoera guztietara. Zorendik ere, jende asko badiot. Nola erabiliko nik gelan beste hizkuntza bat, liburu guztiak, artikulu guztiak, YouTubeko bideoak balima daude inglesez, edo balima daude erderaz, zaila da egite euskeraz. Orduan, behar da lanketa pila bat, baina gure egoera ez delako ere oso positiboa, konparazioz gaztelerakin. Orduan, momentu honetan ezin da surfe hori planteatu gelan gauza dauden bezala, dagoelako beste lan ugari egin beharra, baina zein edaki, agian askatasun honek utzi lezake eta pixka bat konpentsazio bat egin, baina hortarako behar da ikerketa egitea, eta behar da ikusi ze pasako izateken gela batean hau erabiliz, eta hori nik ez daukat hortako erantzunik. Eta bestea, etxeko hizkuntza ez denian eskolako hizkuntza, bai, hori ergi dago, hori baduk izen bat, horrein gogoratzen, baina, zure etxeko hizkuntza edo zure jatorriko hizkuntza, edo eskolan, edo zure zauden lurralde hortan, ez bali madara biltzen. Hor ezinezkoa da, hizkuntza bat erabiltzeko behar dezu behintzat beste bat, eta eskola hortan ez bali madago beste inor ezin da hori sustatu. Hor berriz ere egin ditekena da, hori, klaseetan eta formakuntza batez ere txikienei, erakutsi hizkuntza diferenteko erabilera zein dan, maitasuna sustatu, ez dauka erantzun. Ez dauden besteko partikularide txikiak ez dauka erantzun errexik horrek. Tituluan behola ipintzen zinuan, ez da, kasu xelebrea. Bai. Ondo. Ez dakit beste galderarik badauen, norbait animatuko dan, ez dela isa zazpirak gainean ditugu, ez dugu emoten, orduan, eskerrik asko, Eneko, eskerrik asko gurekin, konplexutasun honen barruan dauzen kuriosidade batzuk partekatzea gaitxik. Eskerrik asko zure ikerketen eta azken urtietan egin dien ikerketen berri emoteagatik, zientziaren inguruan hainbesteko pasioz hitz egiteagatik, eta mila esker danoi gurekin azken hilabete honetan egon zarielako pantailaren beste aldian astelenero eta ostegunero egon zarien danoi eskerrik asko benetan Hezkuntza Berrikuntza Zentroaren eta UESIren izenean, eta, bueltatuko gara, ez dakigu noiz, baina jarraitzuko dugu webinar ziklo honekin, eta beste barik berriz eskerrak emon, zaindu eta ondo jarraitzu. Eskerrik asko.